Bueno, ezer baino lehen, nire ikuspuntutik guztiz zilegia da ekintza zuzenez bortitz bat egitea igralgo eragile baten aurka. Baina horrelako neurri bat hartzera iristen denean, ez da egun batetik besterako erabakia, ez? Aldez aurretik, bada bide bat jorratu egin dena, eta ate guztiak itzi direnean, eta beste irtenbiderik ez dagoenean, ba, erabaki hartu da horrelako ekintza bat burutzeko, ez? Daukan konpromiso maila guztiarekin, eta ez? Horrelako kirol, eta ja orokorrago hitz egingo dut, kirol eragilea dela edo eragile kulturala dela etortzen denean Euskal Herrira, ezer baino lehen identifikatzen dugu nor den, eta boikot deia da pertsonalizatua, alegia. Ziur egon behar dugu, eragile horrek babesa ematen diola irralgo gobernuaren politikei, eta beti ere aukera ematen zaie bueno, publikoki gaitzesteko irralen politikak eta nolabait desmarkatzeko garbiketaniko politiketatik. Ez badute egiten, lehenengo pausua da bertako erakunde lokalekin, udala dela, diputazioa dela, Makabiren kasuan Baskonia Saskibaloia bera, haiekin harremanetan jartzen eta nolabait bide diplomatikoetatik, bide formaletatik saiatzea eteten partida, ez? Ate horiek izten direnean, propagandaren bidea, kontzientziazioaren bidea eta aldarrikapena gizarteratzearen bideari egiten zaio, ez? Saiatu izan gara, aldarrikapena eramaten kantzara bertara. Debekatu izan digutenean, pankartak eramatea, banderak eramatea, edozein adierazpen publiko egitea Palestinarekiko elkartasunean, beste biderik ez dagoenean, boikotaren helburua da, horrelako partida bat, horrelako Israelgo estatuaren gorazarreko ekintza bat, ez dadila normaltasunez gertatu, ez? Eta kasu horretan, ekintza zuzen batek helburu du, normaltasun itxura hori apurtzea, ez? Erreakzioa nolako izaten da? Erreakzioak eraskotakoak izango dira, ez? Eta, bueno, hori horrek gure artean eta guri gatazkare sortzen digu, ez? Bueno, jakin badakigu, erantzun guztiak eta erreakzio guztiak ez direla onerako izango, ez? Eta partida ikustea beste helbururik ez daukan jendeak akaso ez ulertzea, ez? Baina ez gara saskibaloi partida lu batez hitz egiten, nari. Ari gara gaur egun munduan izango den giza eskubideen aurkako eraso handienetako batez ari gara. Eta uste dut hori saskibaloiaren gainetik dagoela eta edozein kirol ikuskizunen gainetik dagoela, ez?